Egunon berriro. Oraingoan analisi matematikoarekin jarraituz, derivatuen aplikazioetan, funtzioen adierazpen grafikoarekin jarraitzen dugu, oraingoan monotonia aztertuz. Hau da, funtzioak gorantz edo berantz egiten duen aztertu egingo dugu. Bueno, monotonia aztertzeko definizio batzuk adieraziko ditugu. Batetik, funtzioa gorakorra den, noiz esango dugu. Bueno, definizio bat. F funtzioa gorakorra da, A betartean, honakoa betetzen bada. X bat, X bi, A betarteko bikote guztientzat, X bat, X bi baino txikiagoa izanik, F X bat, F X bi baino txikiagoa laberdina bada. Eta F funtzioa ertxiki gorakorra da, baldintza berdinak betetzen direnean azkeneko ezik. F X bat, F X bi baino txikiagoa bada. Ez txikiagoa laberdina, baizik eta bakarrik txikiagoa, diferentzia hor dago. Bueno, bazen ikustea aztertzea grafiko batetan monotoniak zer dioen. Edo definizio horrek zer dioen, hobesan da. Definizioak esaten diguna da, zera da. Gorakorra baldin bada funtzioa tarte batetan, A, B tartean, hartzen baditu edozein bi puntutan tarte horretakoak, zineitarako XB, X bat baina undiagoa den, FXB-ren balioa, FXB-ren balioa, FX baten balioa baino haundiagoa izango da. Bai? Eskubirago daukagun puntua gorago igotzen da. Horregatik, funtzioa gorakorra dela esaten da. Era berean, funtzioa beherakorra dela, esango dugu abetartean, honako abetetzen bada. X bat, X bi abetarteko bikote guztientzat. X bat, X bi baino txikiagoa izanik. FX bat, FX bi baino handiagoa laberdina bada. Orduan da beherakorra. Ertxiki berakorra dela esango dugu, FX bat, FX bi baina haundiagoa denean beti. Ez haundiagoa laberdina, ezik eta beti haundiagoa. Hau da, grafikoan pasatzen baldin badugu, noiz esango dugu funtzio bat berakorra dela. Bueno, bat tarte batetan. Bat tarte horren edozein bi puntu hartuta. Lehen bezala, X bi, X bat baina haundiagoa izanik. Orduan, X bi hartzen duen balioa, FX batek hartzen duen balioa baino txikiagoa baldin bada. FX bat, FX bi baino handiagoa bada. Orduan, funtzioa beherakorra dela adieraziko dugu. Ados, orduan, bi teorema adieraziko ditugu monotoniari zer ikusiri, monotoniarekin zer ikusia dutenak. Lehenengoa, demagun F funtzioa A betartean definituta dagoela, eta X0 abetarteko puntu bat dala. Orduan, baldin lehenengo derivada puntu hortan f'x0 positiboa bada, orduan funtzio ertxiki gorakorra da x berdin x0 puntuan. Derivada positiboa din bada, ertxiki gorakorra izango da. Hori adierazteko, horrez ikusi ezakegu funtzio bat gorakorra baldin bada puntu batetan, bere edozein puntu hortan, x0 izeneko puntu hortan, zuzenukitzailearen ekuazio bilatuko bagenu, horrelako zuzenukitzaile bat izango genukela. Eta zuzenukitzaile horren malda positiboa izango litzatekela, gorakorra dela. Dakigun bezala, zuzenukitzailearen malda justo derivada puntu hortan da. Beraz, derivada positiboa baldin bada, malda positiboa baldin badu zuzenukitzaileak, orduan funtzioa gorakorra dela izango dugu. Bestetik, baldin f'x0 da derivada puntu hortan negatiboa bada, funtzioa ertxiki berakorra dela esango dugu. Hau da, nolabait funtzioa berakorra baldin bada puntu hortan, x0, orduan bere zuzenukitzailearen ekuazioa, malda izango du negatiboa berakorra dalako dela eta. Hadoz? Eta kontrakoa ere berdin da, beste teoreman ikusi dezakegu moduan. Baldin, A betarteko edozein x entzat. Derivada positiboa baldin bada, orduan funtzioa ertxiki gorakorra izango da, A betartean, eta baldin, puntarte horretako puntu guztientzako hori gertatzen baldin bada, orduan esango dugu funtzioa ertxiki beherakorra dela tarte osoan. Puntu bakoitzerako gertatzen dana, orokortza baldin badugu tarte bateko puntu guztietara, tarte guztian ertxiki gorakorra dela, ala ertxiki beherakorra dela, esan dezakegu.